hau altza zuten 1937 martxuan. Osea, hemen ja sartu zianian, indar nazionala sartu zianan, eta nunbait buru zeuden reketeak. Da horren oroigarri bezala altzazan, hau, gerran, bukatu gabe. Eta karlista dela, karlista esan edo frankista dela, bai, eta garai hartan karlistak frankorekin zeutzazten. Eta esan deunez, hemen beak izan zian, lehenengo etorri zian indarrak hau garaitzen. Bueno, hori da horren arrazoia. Kao, jarri ziten data bi, 1873 bat, da hori da karlistaren guda ez da garaipen edo derrota. Derrotak izan zian non karlistenak. Baina horren oroimenez eta geho 1937, osea, vienen el año de la victoria. Hori ospatzen. Da hau zeon hemen isil-isilik, gurutze hau, ikustezu toki zoragarria da. Zoragarria. Baina pizkat eskutuan da. Hau isil-isilik inare konturatu gabe. Udalapetzak inan honen berri. Izan dira, auzotarrak izan zian, salatu zigutenak esaten, hor zeite gurutze horrekoaren botaga, osea gaizeate, ja marrurtek azik, huelako oroimenak eta egiten, da hortik, handik, 500 metroa, beste kontrako gurutzea, barre algaraz. Guk, hau salatu genuena, ofizialki, goldatu aldetik eta Euskal Plataformaren aldatik, Frankoren krimenen aurkako plataformatik, hau salatu genuen guain urte bete, ekain aldea, lauelako jaiak eta ospatu aurretik. Da, ja orduan aitatu zanean, bazeukala hor fetxa bat kalisten, udaleko zeak, agintariak, handa, orduan hori pixka komplikatu ikusten deuzatik, kalistan goraipemen ere baldin badago eta bat, da bildur ginen ez ote zuten lagako kontua ba, gehienez igual pixka desitxuratuta bertan laga. Baina, erabakia izan da, behingoz, botatzekua. Berden inbazuen hor moioako zeagin da, txolarria esan, arranuara egin dana aztarnak gelditu dire. Guain honetan, behon deiola, bota ingo guai. Ala merezi du. Eta ez dutela inungo zerari jarriko plakarik eta ez ere. Osea, garbilagako duela. Eta ondo deritza ego. Zindana ulertu gure aldetik, again nahi zitzeiten plataforma aldetik, o goldatu aldetik, esatia, hau dala frankismoaren azkeneko aztarna Bilbon. Ja honekin amaitzen dela frankismoaren ikurrekin da aztarna guziekin. Gezurra. Guaindi badaude, Bilboko kaleetan izenak Frankon garaian jarritakoa, Frankoaren alkatea jarritakoa. Bueno, hori ezin da ikutu, baina hor daude, Irala. Irala jaunak auzoa sortu zonian, izena jarri zituen. Avenida principal, avenida 1, avenida 2. Da, etorri frankismoak 51an, ez dakiz ze alkate zan orduan, 51an, alkate frankistak, izen hori danak aldatu zituen. Ila Zainazioko auzoa pezela, Irala be, frankismoaren izenaz eta goraipemenez, lagazuten, beteta. Erretiratura dira ginen, baina gelditzen dira. Bilbo badaude beste kaila gehiago, era horretan. Eta ikurrape bai, etxetako plakan bat beste, eta, hombre, nik guainen naiz gogoratzen, ez dakit, zezen plazakuare garbitu duten, da holakon batzuk. Baina kale izena bai, badaude, ia kasi dozena bat gelditzen dira. Osea, da, kuadroa hor daude, ikusi nahi dutun antzat, hor daude. Memori txarreko alkate horiek, kareaga eta holakoak hortxe daude, oendikan, udalan barruan, udalan etxian barruan antzi. Dotore.